etorri lastotxapelen kanal, nire lastotxapel naiz, eta orain erakutsiko dizuen bataia hau 3 zatitan banatuta dagoen bataia bat da. Eta hau izango da bataia dakokio lehen defentsa, eta erakutsiko dizkizu eta apur bat bataia honetan parte hartuko duten tuta daudelako. Ba, lehenengo lerroan ikusten dituzuen moduan bizar luzeak dauzkazue, eta hauen helburua atzeko mineroen edo mehatxaien funtzioa izango da horkoen tropak babestea ate aurrean, eta hemen enano runikoa morala eta bar Ragnar Hak Txuruk! Esan nahi du ipotxe joango da beren defentsara guztia eman arte hemen bere posizioari mantenduko diola orkoen armada datorren bitartean, garrapatoak, armiar mandiak, eta barra izango da kara sankorren lehen defentsa posizioa. Eta minariak euren karga esplosiboekin jarriko dituzte orkoak bere lekuan, eta izango da etxaia desgastatzeko lehen armada potentea. Hor ikurtzen da nola etxaia hartzen den gure ganatzen, eta nola potentzatzen ditugun ipotxak gure herrero runikorekin. Eta hemen, ipotzen karga, eta hornazten diren minariak geuren karga esplosiboak botatzen, eta hemen armiarmaren eraso hauek armiarma gelditu zaiatuko dire, eta hemen badatoz garrapatoak, eta hor sartzen da Gringor, eta bere funtzioa ondo betetzen dute aguantatzen, eta oso epikoa da bataia hau. Gringoren kontra eta guztien kontra zutik eta tinko iraungo dute ipotxak, eta eman armiarmaren kontra joan dira bizar luzeak. Hor agertzen dira horko beltzak eta ipotzen kontra, eta hemen bidaltzen ditu mehatxairiak ere armiarmaren kontra min gutxiago egin dezan. Begir hemen mehatxairiak berriro bidaltzen ditugu barbaluzei laguntze emateko. Eta gure iarak oso ondo irauten ari da gure etxaiaren kontra, hau da izena duen armiarma erregina, eta bida ikusiz nolako epikoa den bataia hau. Nola barbaluzeak bere posizioari mantentzen dioten, kara sankor babesten duten bitartean azken bataia odoltzu honetan, horkoek bere arriskatzeko momentu hau odolarekin ordainduko dute. Hemen jarraitzen dute ipotxak bere posizioa mantentzen, eta herrero runikoa bere habilitateak eta noizean behin botatzen. Hor armiarma gelditu gula oso garrantzitsua izan da, horrela gure flanko bentzik ez delako hausten. Hemen Gringor bere habilitateak erabiltzen ari da, gurak erabiltzen ari garen bitartean, eta orain gure herreno horrunaren kontra etortzen da, baina herreno horrunikoak ere borrokara doa. Eta hemen defentsa oso epikoa, gerlari asko eta asko adi dira borrokan
Jauste behintzat morala galdu arte eta desgastea sortzen horkoen tropa hauen kontra borrokatzen garen bitartean. Eta zutik eta kinko posizioak mantentzen ari dira eta linea gutxinaka jausten ari da eta horkoen zenbaki armada jausten joan da. Hori ikusten dituzen nola daude mila eta milaka ipotz hilda o arma semeak ere badaude. Eta ipotzak lan ondo egiten nahi da. Eta gure herrero runikoa hil eginda eta hauek dira inanoen azken defentsak euren etxea babesteko horko maltzurren kontra. Hau oso epikoa da ikusten duzuen moduan. Eta hor azken mineroak hiltzeko prest daude azkeneraino borrokatuta. Eta bere funtzioa ondo bete. Ipotzen bigarren defentsa. Horkoak lehen defentsaia gainditu ostean bigarren defentsati aurre egin beharko diote. Kasu honetan Mayugilen kontra eta rompe burniz untzitzaien kontra eta artilleriaren kontra. Eta gure ejertzitoa planteatu dugu bi frenteetan. Alde batetik aldapa honetan errorunikorekin hauek erresistentze emateko eta artilleriarekin zuntzitzeko, artilleria lanzabirotesak eta kainoikadak eta hemen jarritugu beste defentsa gune bat flankeatzen saiatzen diren arte. Urruna agertzen den moduan, kasu honetan ere ejertzito honi laguntzeko pertsonai berezi bat daukagu, kasu honetan Urgrin hiltzaile erregea. Hemen kainoiak jartzen negarea posizio hobeago batean eta ipotzak euren etxaila itxaroten daude. Ere horkoen armados handia dena, unitate berriak ere badituzte euren tropen artean. Lehen ikusten duzue arma eta lehen ikusten duzue agertuan hasidean tirokatzen artilleria eta ditugu lanzabiroteak, kainoiak eta kainoi organoak eta armada gehiago. Orain ez ditugu etxeak ikusten, baina gure gana datoz eta ipotxe geuren erresistentzia frogan jarriko dute da zideaia kainoiak eta tiro egiten unitate handiei. Aldapan bera leiztera beharko dira horkoen armada. Ikusten agertzen da arma nola ari den jasaten artilleriaren sua aurrera doan bitartean eta desgastatzen doan. Gainera arma honek goian ditu arkeruak eta hori
Da, beldurra sortzen duen ejerzito bat, eta gainera tiro egiten duena, eta hemen nola horkoak pizkanaka ari diren gure posizioetara etortzen. Tor ikusten zuen kainoika da, gezi erraldoiak zeruaren gainetik joaten aldapa honetan zehar eta hemen elitezko unitateak. Hora dira. Tire egiten ikusten zuen moduan eta nola gauden ere tropak beharrezko posizioan jartzen. Defentsa epiko bat egiteko hemen beste batean. Aurreko defentsa epikoa izan bada, defentsa askoz ere epikoagoa izango da. Hemen daude ipotzen defentsa, baina ipotzak defentsan oso altzuak dire eta gainera urgin daukate komandante eta hori kortuan hartu beharrekoa da. Izan ere ungri miltzea oso zaila da. Hora hasi dira magiak eta erabiltzen txamanaren erruz, eta hemen agertzen da goblinen karga eta karga guztiak. Eta hemen gure herrero runikoarekin gure indarrak potentziatzen ari garen, eta hemen orko salvajeak eta nola atxeko lineatik ere tiro egiten gaude zuarekin eta barral ere gure etxaiagu baino askoz ere zenbaki handiagoak dire eta hori kantuen hartu barreko gauza izango da, naiz eta tiro egiten hasi eta hor beste defentsa linea bat laguntza barri izatekotan. Hemen Gringor berriro erasan kasu honetan, baina ipotxak oso gorrak dire eta hor erraldoia berakete bine egiten eta behaltzen ditugu ipotxak flankora laguntzeko eta bar, eta hemen ipotxak bere lana egiten hori mantez ditugu eskuan flankeatu egina lez izateko. Hemen ipotxak iesari egin diote eta hemen posizioa mantentzen ari dira eta ikusin norako epikoa den bataia hemen beste horkoen erasoa eta bar, eta posizioa mantentzen ari diren eta hemen erraldoiaren kontra. Eta nola Gringoren kontra ere posizioa mantentzen ari diren. Eta hortik arkeroak tiro egiten eta bar, eta hemen arma kumeak martilladoren kontra borrokatzen kainoeak zu egiten duten bitartean ungri mendik atzen daukagu hiltzailekin batera aurrera gora oliko duguna. Nola ipotxak posizioa mantentzen ari diren etxai gogor eta urte askotako etxaiaren kontra. Hemen potentziatzen jarraitzen ditu ipotxa hauek eta hemen txamana bereak eta bi egiten ari da. Ira zenbat horko unitate dauden hemendik eta nola ipotxa posizionetatik defentsan ari diren igual hau. Eta hemen herrero runiko habilitateak eta ematen armadura hobetzeko eta bar, eta hemen nola hori bereak eta bi egiten ari diren. Arma suposatzen dut egin dela bataia
odoltzu honetan, eta hemen eliteko unitateak dire eta hiltzen oso saiak dira. Mira, pizkanaka zenbakiak nabaritu egingo dire, eska da super epikoa. Pio bat orko eta ipotzen kontra ipotzak edo enanoak bere lana oso ondo egiten eta gure erreo runikoa beti potentziatzen, hori izango da bataionen gako garrantzitsua. Hemen atzetik erasotzen eta geziak eta botatzen artilleri ere lana egiten eta hemen beste defentsa gerlari batzuk temenen hiltzaileak bapur bat etxaila itxaroten eta tiro egiten hemen orkoak nola dazen gorantza ipotzak hiltzen saiatzeko. Eta hemen bidaltzen ditugu hiltzaileak etxaiaren kontra joan daitezen eta estrago handiak egiten joateko. Eta horretaz aparte bidaltzen ditu Ungrin eta hauek motxila esplosiboak botatzen etxaiaren kontra. Eta nola zu azpian ere ipotzeak azkeneraino borroka egiten. Hildako asko eta asko daude ikusi hemen. Nolako ipotzek aurreko batain zandako gerlari galderen ostean euren erreinuko barrualdera sartu behar izan ziren erregearen guardia pertsonaiarekin bat egiteko eta azken defentsa heroikoa egitea. Naiz eta horkoak ehundaka gerlari galdu dituzten, oraindik bere pentsaetan uste dute ipotzen azken erreinua suntzituko dutela eta bere ipotzen handitasuna ez dutela berriz ere errekuperatuko. Baina ipotzak ez dira inerrez kikiltzen eta azken bataila egingo dute. Aurreko batean gainera Urgrim hiltzailea erregea hil egin denez Orgrinen bere agrabioa getu harko du bengantza kentzeko eta Ungrin ez da ezergatik hil eta orain azken erregea dauka bere eskuan ipotzen azken bataila honen eta orkoen azken bataila honen joan etorriaren gakoa. Hor agertzen dira orkoen armadakoak lehenengo linearen kontra borroka egiteko. Eta hor hasi dira gureak ere motxila esplosiboak botatzen, ikusten duzen nola orkoak hiltzen doazen goblinak, hemen nola posizioare mantentzen duten. Etxaia datorren bitartean beldurrik gabe Thorgrim gidaritzapean. Hor agertzen da Gringor, Sua eta jasaten gerlariak datozen bitartean, etxaia flankeatuko digulakoan egin zen mugimendu batean, bidaltzen dugu bi tropa flank hori babestera, besteak posizioa mantentzen duten bitartean, eta atronaderek tiroka ere hasi direte hon ikusten dituzuen nola
karga esplosioak botatzen ditugun eta orkoak txikitzen joaten garen eta azpian nola dauden orkoak tiroak eta bar egiten. Eta bere funtzioa oso ondo egiten ari dira gerlari hauek erregearen guardia pertsonala, beraz elitezko unitate armada bat dena. Eta hor dago Hungrin Agravian liburuan idazten eta hemen elitezko hiltzaileak ere bai, eta hor nola ziren tirokatzen eta posizioa mantentzen eta gringori estatak geisten eta bar. Hemen mantentzen ditugu bi unitate hauek bada espada, baina berandora borrokare ere itzuliko dira. Beltzen ditugu gore hauek aurrerago tiro egiten saiatzeko eta bar, baina ipotxak erdean dauden ez bera tiro asko ere ez dituzte egiten eta hemen gure posizioa mantentzen dugu orko beltza salvajeen eta guztien kontra ikusi zenbarkokto diren eta zenbait potxek beren posizioa irauten duten eta hemen nola datozen laguntza ematera edo flankoa babestera eta hori da horaz ideaz tiroak egiten eta pizkanaka orkoak zuntzitzen ikusi zuen olako sarraskia egiten duen dagoen ipotxak orkoak guztiak hiltzen azken bataila honetan. Bataila honen irabaztea erarekiko du ipotxak bere aspaldiko boterea lortzen duten berriro ere eta orkoak euren komandantza galtzen badute ez da egongo beste komandanterik gringore egin duen bezan kanpaina egiteko habilitate izango duenik. Eta hor jarraitzen dute suak eta sarraskia egiten orko beltzen kontra eta orko batzuk iesari ekin diote. Eta hor jarraitzen dute tiro egiten gure gana, naiz ez da min askorik ez egin izanen ipotzen armadura oso gogorra da eta gure errege runikoak bere funtzioa ondo betetzen ari den. Milak eta milak hile egin dira bataila honetan. Eta horri esari ere ekin diote. Hemen bidaltzen ditugu ere Thorgrim batailara azkenean. Morala emateo geuren gerlariei Agravian liburuaren iztuten moduan eta azkenengo txargak. Guten Tag! Bueno, hori atera dut El Hobbit filmeko zorien gatik, antzeko zer esaten du. Eta bidaltzen ditugu azkenengo karga epiko batean, eta hor dago Thorgrim barrura arte sartzen eta bere unitatei morala ematen eta Hungri mendegatzeko prest. Orkoak ezi dira ies egiten, inoiz lortu den orko ejerzitorik handiena iesariekin dion, ez eta batzuk itzultzen jarraitzen duten eta bar ipotzen klan guztiak lortu otean azkenik irabaztea lortu egin dute. Goazen agora ingat apurruako emaitzak ikustera. Kontuen izan behar da emaitza hauek izan direla bataila
Honetan, koak bakarrik, beste bateten gortuan izan da, izan ditugu milaka gerlarien galera. Bueno lagunok, hau izan da guzti, espero dut gustoko izatea eta horrengoan gehiago. Jija!